Arazoa dator orain arte, mantenimentua udalak egin egiten zuen, betidanik. Elkartu ginen, orduan ez zeukan aldamenekua arazorik, etorri da, handi hori. Horretik arduratuta ginen eta orduan udal nolabaite gaur egunean gobernu eramaten duen buruen gana jo genuen. Harri pareta honen onduan, pasaria, ia egun urte. Azpitikan, hor erori da. Eta, haik kargoa ez dutela egin nahi. Torri da teknikari bat eta, hau azetatzen nahi dela, bera dijoa. Denborakien, hoi ez konpontzen bera dijoa. Eta alde hortatik, hoi udalari berriz esan du diego. Haizue, hoi ez bada konpontzen, hoi ez dezute konpondu, eta hau handitzen dijoa. Eta ez bada konpontzen bera etorriko da. Hoi jabe dira, gauza honetaz. Eta harritu egiten gaitu. Hoi erantzuna ez emateak. Eta rekeritu bakarrikan indigute gu konpontzeko, espondak gure kaxa konpontzeko, neri, kasu honetan baserri honi, Arrietako baserriari, eta aurten lapatzen dugu baserriari, eta beste gainontzeko batez. Guk ez dugu lortzen egia esan da Donosti baten, 21. mendian, gauza hauek nola gertatu leizke hoa indiken. Zin da holak jende kejan izatia bizitzea Donostiko parte batean nun 10 hilabetez karretea moztuta dezula eta inongo itxurari gabe aurre eta atzei jego. Hor usta nahi da, bastartzen nahi da, ez dakigu ze udalak zer egin nahi duen, egia esan da. Porque hola gestioak egin ditugu, gobernu eramaten dutenekin eskatu genien adierazpenak eta gaur arte. Artian mila, pentsatu guzue, oso keskatuta gauden ezkero, makina saio inditugula, mila notatxua, biltzeko, mesedes erantzuna emateko. Ez da erantzunik ez. Lehenbiziko eta behin behar dan konpondu. Eta gero bitartean, izan dugu 2 urte honetako, artian hitz egin. Artian gu dauzkagun informazioa, bestiak, espediente municipalak eta guk oinarritzen dugu gure kexako, gure eskaerak nola baite, informazio batzuetan oinarritzen dugu, hori aztertzea baino ez diogu eskatu. Eta hor, zeanak, azterketa hori duten erantzun bat ematea.